Οι άλλοι αμέτς άρθαγιος δεν τα κάνει. Se cielo da Norvera e c'è tenda e rapica corchi e in sud non sono orta o itse della mia vita e non se cielo da scarretera da sorione dara o itu la sartu balli mali de sera o se derra da o itse goda e scarse ne sono biosi biosi sfera. Encargo hartu anuen hemen izateko eta pentsatu nuen berso batzu edo jarriko nituela agian eta berso idatzi batzu jartzeko ez dakit gaurko jaialdi hau eta txalo zaparra dau eta momentu eder hau pixka bat baretzeko edo iluntzera egiteko beldurra dut baina behira barru barrutik ateratakoa dira eta azkena hemen izan nintzenean edo orain dela bi urte oso gertuko persona bat hilara biziko borrokan zegoen eta nik esan izan balidate eskutako atzekin aukeratzeko neure inguruan nahi nituenak bat ura izango zen eta hemen kantatu eta bera bisitatzera joan nintzen ospitalera eta gero handik egun gutxitara ja itzali zen gure osaba amaren anaia bakarra oso hurbila nuena eta momentu hartan kantaldi hartako trantzea oroitzen dut eta berso batzuk idatzi nituen gerora bukaerarik eman ez nienak. Eta naiz eta gau edarro ni pixka bat tonu biluna emango diogun behira. Eriotzari idatzen izkion berso batzuk eta eriotzari esaten zaionak bizitzari ere esaten zaio. Eta berso hauetan dakart osaba hiltzeneko hartan ba eriotzaz eta hiltzearen ikaraz eta bizi beharraz. Neure barruan izan honen eztabaida eta ateratako hitzak eta aregin zorretan bukatu ditut bersoak eta kantatuko dizkizuet markamen pixka bat eskatuz. Sentitu hiltzearen ikara biatzen artean dantzan uzten dizu kikara nork ez du inoiz sentitu itzal baten islada beltzez jaunziriko baten mehatxu begira da. Itxasoratu ginenak mundu ederrontara, denak portu berdinera kondenatuak gara. Denak portu berdinera kondenatuak gara. Erioren amil begi biziaren erroitza, irrikaz zelatatzen du gure pauso bakoitza, ironiaz du entzuten gure azken otoitza, presentzia den guzia bihurtzen da oroitza, eriotzaren soa da gau ilunen egoitza, loaren azken ertzetik
etik laba induko da goizan. Loaren azken ertzetik laba induko da goizan. Zaio gertatu bakarrik sentitzea, ispiluan galtzeraino indarrak nagitzea, baina noiz baituzte ukan nuen komprenitzea, okerren alitekela betiko gelditzea. Zigorretan gogorrena sekula ez hiltzea, nora noan jakin gabe galdurik ibiltzea, nora noan jakin gabe galdurik ibiltzea. Baina oraintxe bi urte jo ninduen iparrak, maite nuen baten linfan atzarri ziren arrak, abenduak zortzia zen dagoizeko amarrak, ikusi nituen etikaren azken nola gainditzen zituen mundu honen zeharrak. Berriro ikaratzen hauara joan beharrak, berriro ikaratzen hauara joan beharrak. Egio ez da pizti bat ez da esku arrotza, baizitan neurriko zurak mozten doan arotza, bukaera bat duena beti da bide motza, tarteka arantzatsua ta ertzetan zorrotza, bizitzak ez urbero bat ta azken egi hotza, banan bana denon bila badator eriotza, banan bana denon bila badator eriotza. Txikitu behar diok, naiz eta orain artean ez duen lortu inork, baina ene pausoetan laguntzen nau eriok, behin egi hori ikusi zutenetik begiok, erdia diskideturik ibiltzen gara biok. Errespetua bai baina ikararik ez diok, errespetua bai baina ikararik ez diok. Hainbeste kalizata, hainbeste intzentsu, paradisuko bideta inpernuko itzentsu, ikaratan doanaren bide denak iltzetsu, baina
baina mugarik ez balu bide honek zer zentzu, eternitateen promestanik ez dakit zertzu. Betiko ez izateak egin zaitu ederzu, betiko ez izateak egin zaitu ederzu. Izaten dira eta zauriak goxeatzen ere laguntzen du, kantuak eta ezingo diogu demora guzian ilundasunari begiratu, baina pixka bat izenburu hori duen kantu zoragarri baten bidean, uste dut bukatzeko modurik ederrenak, bizitzari kantari ezaiogun eriotzari ere hartzetik hola begiratuz Sakerleteren hitzetatik eta deno batera kantatuko bagen Salvadorren eriotzean, bukaera eder bat zen. Eta